Eusko Alderdi Jeltzaleak marea berdea eskatu du Espainiar alderdiei estatuari egonkortasuna ematen laguntzeko eta Euskadiren nazioa aitorpena lortzeko. Eusko Alderdi Jeltzaleari emango zaion boto bakoitza gure etorkizuna eraikitzeko botoa izango da. Alderdi Popularrekoak hortan dabiltza, beti lez, zera esaten. Ea 6 diputatukin jeltzaleak zer egingo duten Madrilen. Erantzuna da argia. Asko egin aldugu. Indar handia izan aldute. Inkesten esaten duten bezala indar handia izan aldugula. Madrilen gobernatzeko modu aldatzeko indarra izan aldugu. Hemen erakutsi dugu, eta lehendakariak oso ondo aipatu du gainera, hemen erakutsi dugu salapartarik eta zaratarik gabe gobernatu aldela. Jendeari erantzunez eta konponbidea bilatuz. Hemen gobernatu egiten da eta akordioak denekin lotzen dira. Hemen zerbitzu publikoei eta gizarte laguntzei eusten zaie. Hemen industriari eta enpleguari laguntzen zaie. Pentsiodunez arduratzen gara. Barakaldon egin den ekitaldi politikoan, Ortuzarrek Euskal Agenda, ekonomia, bake eta autogobernu alorrean errespetatzea exigitu du. Eta Iñigo Urkullu lehendakariak baieztatu du siderurgia eta industria direla Jaurlaritzaren eta Eusko Alderdi Jeltzalearen lehentasun nagusiak. Eusko Alderdi Jeltzalearen botoak baliagarriak izango dira. Baliagarriak industria politika eraginkorra bultzatzeko, politika energetikoa aldatzeko, baliagarriak merkatuak mundura zabaltzeko. Boto baliagarria Eusko Alderdi Jeltzalea da. Gaurko ekitaldi politiko nagusian, Barakaldon, Bizkaiko hautagaiak ere hartu du hitza eta Euskal Agendaren defentsa zein garrantzitsua den azpimarratu du. Berdintasuna goraipatuz, Madriletik guztiontzak neurri berberak aplikatu behar direla esango dauzkue. Hezkuntza eta osasun eredua bakarra izan behar dela eta pentsioak Espainiaren esku egon behar direla. Guk ezetz esan behar dugu. Geureari eutzi behar dautzugu, gure eskumenak defendatuz, gure lorpenak mantenduz, hori da igandean egin behar duguna, geureari eutzite Eusko Alderdi Jeltzaleari botoa emon. Goizean, Gasteizen Mikel Legardak, Arabatik Kongresurako zerrendaburuak, Arabako diputatu nagusiarekin eta lehendakariaren babesarekin autogobernuaren garrantzia azpimarratu nahi izan ditu.